Arratsaldeon, martxoaren 27, ostirala, gaur ere izan dugu udaleko prebentzio eta jarraipen batzordearen bilera, eta bilera horretan hitz egindakoen berri eman nahi dizuet. Lehendabiziko puntua, Lazkaotarren jokaera eredugarria izan da. Mikel Zabala udaltzain buruak aipatu du, Lazkaotarrek oso ondo ulertu dutela, etxean geraraztea ez dela inoren gutizia, ez dela egin bati sudurraren puntan jarri zaiolako, baizik eta horrela saiesten delako kutsatzea, inor kutsatzeko aukera, arriskua gutxitu egiten dela, asko gutxitzen dela, isolamenduari esker, eta oso ondo ulertu dutela. Gainera, beste funtzio bat ere badu etxean geratzeak, eta da ez behar txikiak saiestea eragoztea, ez? Edo zeinek izan dezake mendian edo dabilen lekuan dabilela, istripu txiki bat, nahikoa da zauri arin bat, ebakitxo bat, eta osasun zerbitzuaren beharra izatea, eta osasun zerbitzuak une honetan badauzka aurreko lanak, inoren zauriak sendatzen hastea baino. Horrekin batera, Lazkaotaren jarrera erredugarriarekin batera, ifrentzua aipatu behar da, kexaren bat edo beste izan da, dirudienez, jende pilaketaren bat edo inon ikusi baldin bada, izan da, zakur jabeen artean, zakurrak aisialdian ibiltzeko jarri prestatu diren gune horietakon batean, asko xamar elkartu eta denbora luze xamarrean elkarrekin ibili direla, eta alde horretatik kexaren bat iritsi da udaletxera, baina ez zaigu kezkatzekoa iruditu oraingoz, jarraipena egitekoa baizik, jarraipena egitekoa bakarrik. Gainerakoan, udalean babeserako materiala ere jaso omen da, eudelek bidali omen du, eta gainera agindu omen du astero beste horren beste jasoko duela. 250 maskara jaso omen dira eta 300 eskularru pare. Lehentasuna etxez-etxeko zerbitzua ematen dutenek dute, haientzako izango dira lehenengo babesgarri horiek, baina gero batzordean pentsatu da, herrian merkataritzan ere eskain daitezkeela, langileak lanean ari direnek beren burua babesteko edo beraiek inor kutsatzea eragozteko bai maskara eta bai eskularruak erabili nahi badituzte, zenbat jende ari diren lanean, hainbeste ekipo utziko zaizkiela. Anekdota moduan, auto berean 2 pertsona joatea etzen zilegi, biak aurrealdean behintzat ezin ziren joan, batek aurrean da besteak atzean joan behar zuen, eta denok entzun dugu munila gotzainari isuna jarri omen diotela horregatik, 600 euroko isuna ordaindu omen duela, eta hori dirudienez, salbuespen bat badu arau horrek, eta da, lanean ari direnek, dirudienez, bai badute elkarren parean joatea, baldin eta biak maskaraz babestuta baldin badute aurpegia. Eta orduan eta lanean ari badira, bai joan daitezke elkarren ondoan. Bestela ez batek aurrean da besteak atzean joan behar du, eta gaina ez atzean bere pareko eserlekuan, baizik eta diagonalean beste aldean, beste muturrean jarrita. Gero gizarte zerbitzuetan zer lan egiten ari diren esplikatu digu Lasia Urteaga zerak, teknikariak, gizarte zerbitzuetako teknikariak, eta esan digu, lehen kezka bagenuen, eguneko zentroaren erabiltzaileak familietan moldatu behar izan zutela orain, eta nola ari ote ziren konpontzen, eta hori jarraipena egitekotan geratu ginen, eta deitu die eta zerbitzu ematen duen enpresak berak egiten omen die jarraipena, sarri deitzen omen die telefonoz, eta bamendaki zein egoeratan dauden horiek guztiak. Horrekin batera, gerontologikoan, barne bertan bizi diren jendearentzat bazituzten hartuak isolamendu neurri batzuk, eta solairu antolatuta zegoen, eta solairu bateko langileak ez ziren bestera joaten, ez kutsatzeko batean, solairutako batean kutsadura kasuaren baten baldin bazen berak ez zezan langilearen bidez goiko solairuko edo beste solairuko inor kutsatu, ezta? Hori neurri hori indartzea erabaki omen dute, lehen solairuka baldin bat zegoen ezarria, orain solairuka ez ezik, gainera solairu bakoitzean atalak bereizik omen dituzte, eta atal bakoitza isolatu egon gomen da, ez isolatua guztiz,
azal bakoitzerako langile jakin batzuk izendatuko hemen dituzte, eta langile horiek ez omen dute kontakturik izango beste ataletakoekin kutsatzea eragozteko. Bueno, beste aldetik, janaria banatzen ere jarraitzen dute, bai familia behar berezia dituzten aurrentzat, edota udalari ala eskatu dioten adina handiko jendeari dendetatik eramaten zaio janaria. Eta, ondoren gaztelekuara aipatu dute. Gaztelekuak badakizue herriko gaztetxoentzat oporraldian, uztailean eta zeran Aste Santuan ere antolatu izan dituela ekintzak, eta dirudienez aurtengo Aste Santua gainean dugu eta oraindik ez da izango, ez dakigu itxialdiak iraungo duen edo ordurako hasiko den lasaitzen, baina edozeinetara ere ez da izango behintzat jendea pilatzeko erarik ez da izango artean, eta orduan gaztelekuak ematen duen zerbitzua bertan bera geratuko da. Ez du urteroko programarik antolatuko. Eta antolamenduaren aritik, antolatzen momentu honetan buru belarri lehendik aspaldi xamarretik ari ginen kultura batzordean eta beste batzorde batzuetan herriko jaiak eta herriko jaiek ere itxura guztien arabera bertan bera geratu beharko dute. Izan ere, San Prudentzioak apirilaren 28 da San Prudentzio eguna, hilabete falta da oraindik, baina hemendik hilabetera ez dirudi olako jaiak eta egitea artean oraindik antolatuko du, artean onartuko dutenik barkatu. Eta, horren aurrean, kultura batzordea berari da, batzordekide guztiei banan-bana galdetzen, ze iritzi duten horri buruz, zer egin beharko litzateken, eta jasotzen ari den iritziak oraingoz dira ez egitearen aldekoak. Gazte asambleak ere esan du bere txosnetako programa bertan bera uzten duela, hartua du erabakia. Eta gainera horrekin batera, Samieletan jaiak pixka bat osatzea edo proposatu du. Eta EH Bilduk ere bat egiten du proposamen horrekin. Guk ere nahi genuke Lazkaoko jaietan aurrezten dena, edo horretarako aurreikusia zegoen diru kopurua erabiltzea bi gauzatarako. Batetik, Samieletako jaiak indartzeko, aurten festa handiagoak egiteko Samieletan, eta bigarrena, orain okerren pasatzen ari diren zera merkatari, ostalari eta enpresa txiki, autonomo eta abarri laguntzatxoren bat bideratzeko. Gure proposamena izan da horiei txostentxo bana eskatzea, txosten labur bat orrialde batekoa ez du zer sakona izan beharrik, zein den beren egoera, benetako egoera, eta horren arabera informazioa eduki eta bi gauzatarako erabil genezakeela informazio hori beste erakunde batzuei helarazteko batetik eta bestetik udala berak neurriren bat hartu nahi baldin badu edo hartu ahal badu horiei egoera arintzen laguntzeko huraxe egiteko. Eta, komplikatua iritzi zaio bide horri eta ikusiko dugu zertan geratzen den. Datorren astean berriro jarraituko dugu, informatzen, batzorde horretan esaten den guztiaz. Eta zuek ere, EH Bilduri zerbait helarazi nahi baldin badiozue, betiko helbidea, lazkaoabildua.ehbildu.eu zen bidez egin dezakezuela badakizue. Eskerrik asko arretagatik eta laster arte!